Launok, arratzaldeon, eguerdion, nahi duzuena bazkaldu duzue, arratzaldeon, bestela eguerdion, ongitorri txorienera. Biteli, bero horren laguntza behar dut, Niko. Azita zeituan. Izen honen errezeta, osea, izen honen... Izena, mezena, nola da errezeta honen izena. Nik horrelako... Lehengunean joan nintzen horrek altzairua da saltza itxusten den da... Bai, horren antza dauka, bai. Suediako den da horretara, da dagoelako altzairua da zauen. Armairu bat, ez? Bai. Zazpi baldatakoa. Jarran ezkut. Ba, hoxe, prestatu behar du gaur, jungoa Kopenhague aldera eta bertako sandwich ezagun bat ekarriko izu, izena da... Hernezkut. Eta hori prestatuko du. Ikusi duzu, berez, platuxa erabiltzen da, hemen lortzea zailagoa da, baina, erreboioaren familikoa erodenez, erreboio ekarri dizuet, eta gero honek, gauza pilat eramango ditu, ez dute, hau horrein beste osaiekin. Hau, azkenean, frigitzeko da, hau lurrunetan egosteko, hemen saltza bat egiteko, ez dauka komplikazio handerik. Beraz, segi gurekin, eta azalduko dizuet, azkar nola egiten den, errazeta. Lehenbizi, otarrainskak egosiko ditu. Gero, 1000 irla saltza prestatuko du. Ogia txigortuko dugu, erreboioari xerrak atako izkiogu, batzuk irinetik arrautzatik eta ogi birrindutik pasatuko ditugu, eta ingo diguna, hoiek frigitu ingo ditugu, beste erdiak lurrunetan egosiko ditugu ardo txuriarekin, eta ero sandwich bat montatzea izango da, non oinarrian gurina eta saltza jarriko dan, gero erreboioa lurrunetan egosita eta bestea frigitutakoa, otarrainskak gainean, kabiarra aldamenean, gero maionesa pixka bat, eta hau anetarekin eta lima sukuarekin lagunduko du. Gaina da, nik ez dut ulertzen, ezaguna dira bertako sandwich irekiak. Bai, Danimarkan dauz Smør Brodak. Hori zan sukaldeko muebleo, goratzen edo. Smør Brodak di olako sandwich ireki batzuk, asmatu ziren nekazari izendako 19. mendian, landako orduak itxen jakiago oso luze da, indarra hartzeko. Eta die, tostada bada, tostada bada, eta azpian hori da gero ogi aldamenean jarrita, baina zeratik ez duzu tapatzen Holanda gero, jateko, egia da, hauan sartzeko zaila izango da. Baina batek bardina izango dauko, saltzeko zuk hartze duzu holan aguakatiakin da rautzakin tostada bat, da esango zu. Baina jarri beste xerra bat gainean, Holandi, tostada batzu. Guk pintxuak jate ditugu, ogia oinarrixan eta betegarri desberdinekin, eurak berdina dauki, pintxo, Danimarkako pintxoak. Esan dako, lehen goi marritxuguna da gauzak aurratzen jun. Hemen, sekale ogia, moldeko ogia ekarri dugu, gero, kabiarra, berez, kabiarra bada, baina ez kabiarra esturioiarena, baizik eta lumpo ero deitzen dena, askoz merkeagoa da, ze bestela honekin ja txorienek urteko presupuesto guztia jango bendun, gutxi gora bera. Eta gero, 1000 uarte saltza ingo dugu, eta izango da maionesa, ketchupa, piperrautza, piperraz mina, gero ardo txuria eta Yorkshire Worcestershire size saltza. Da, holako saltza larrosan familikoa, baina berez gero gainera berzio ezberdina daude batzuk kipula zeitunak eta eramate dituzte holan txikituta, eta, gure gaurko berzioa laita da, baina hau dana nastea da. Orduen dana prestaketak egiten jungora, atarako diogu erreboioari aragia, bialdetakoa, eta ingo bat esandakoa arrautze irinetik eta pasatu, eta beste egosita, eta gero, muntatzen jungora. Orduan, lehenbizi, esandakoa. Egosten otarrainskak, horretako ure irakiten, gatza desente, alba duzue itxasoko ura baldin baukazue, hobeto, baina bestela gatza asko, eta otarrainskak mesedez, irakiten hasten danetik, gora nola da, honekin, inokiek egiten dena, gora egotzen dienean, kanpora, urrotzetara atara, ez da gehiago egozi behar, ordan ez dute gehiago behar. Osondo, honek Smør Brod horrek, zigorrezka esan daltxun sandwich ireki horrek, berez izena, edo jatorri izan izena, gure dago esan ogisa eta gurina. Berez, oinarri izan hori die, eta gero normalien eitzen zen, aurreko eguneko soberakinekin, tostadan gainen jarri, da hori izeten zen, otordua, urrengo egunerako. Baina, gaur egun hori innovatzen hasi ziren, pintxoekin gertatzen den bezala, horregatxik ikuste dut nik hor parekotasun haundixa, eta gaur egun errezeta desberdinak dauz. Eta errezeta horrein artean, gaur zigorrek ekarri dauen errezetia dela, Hernezkuda.
Orduan, esterneskuda hori da betegarri bat sandwich ireki horrena. Eta berez asmatu zen Yuri Gagarin astronautan omenez, orduan, bere omenez zanez, ez dauko platerak, edo originalak zaukan susiri forma bat, edo betegarri xo jartzen zen, susiri forman, eta izen honek, zure errezetan izenak, nahi dau esan, izar ieskorra. Kontu da, izen, gu jarriko dugu, bitu, hone, itxeiten egoten gonean sekuntzen, moldatuko gure erara? Errebollo tostada. Errebollo ogitxi gorkia. Errebollo ogi eskandinaviarra. Bai, ez da eki, baina, bueno, egia da, bueno, beraiek ere, a ber, gu hemen ari gara ez da izer jiji jaja, bueno, bertan ere izango ituzte sukaldaritza saioak, eta egunen batean, seguru otuko zaiela eitea marmitako bat. Eta, bueno, nik barrea botako nituzke, beraiek marmitako nola esate dute. Beitu hemen, beraien errezetan, gero lurrunetan egosteko ardo txuria bakarri botatzen du. Hemen gu daukagu, hau da, lurrunetan egosteko gailua, zulua dauzka, hemen orduan oinarrian, beraiek ardo txuria baino ez dute jartzen. Ardo txuria bota, eta ardotan ero. Baina nik bakuse botako nioke honi, baita. Salda be. Hemengo salda, pixkat. Hartu, eta orduan, ja, otarrainzken saborea emango dio. Ardoa espadugu nahi, hartu, eta otarrainzken urrau, eta horrek emango dio, gainean daukau, egosten daukagunari, zapore emango dio. Orduan, berotze jarriko du, eta erori, hemen xerra jarri, erdi bat jarriko du hemen, eta hau lurrunetan egosiko du. Orduan hau, martxan dago, eta ikusi zuen, otarrainzka momentu batean hauek zuritu ingo ditu, eta gero gainean joko dira, hemen gure, nola daitu dio, ogitxi gorki... Horrek. Bueno, sandwich ireki honein betegarri desberdinekin joaten dira, aguakatiakin, arrautzakin, joaten dira arrainakin, bebai, asko, frikadeler izeneko lan eura daukien aragibola berezi batzukin, horrek ez ditu... Eta ez ditu zuen Patri! Hor ikustet aukera, ez, baina oso antzerakoa dira, Suediako aragibolekin, gero lan patata kremakin eta marmelada batekin zerbitzatzen dienak, eta horrek txorienera ekarri ditugu, berez, momentuz ez ditut errepikatuko. Eta hain garrantzitsua dira sandwich honeik, ez? Danimarkako kulturan, Danimarkako kultura eta gero Eskandinaviako beste herrialde batzutan bebai, Norvegian eta nun kontatu zabien Rasmus Kofoed, sukaldari daniarra, ez holan hotel baten, eta berak esan zaben, bere menuan izan diseinatzen, eta ez zauela gura sandwich honek sartzia, pentsetan jakon, igual taberna baten jartzie, baina hotel bateko jatetxe, eta kaleratu inzabien. Bai, berak esan zaben ez to jarriko, oposatu inzan, eta... Bale, oso ondo, ez duzu jarri nahi, kanpora, jartzen baituzu, jarraitzen duru. Kale gorrira. Eta joan nintzen? Bueno, hori izango zan lan eskaintzak gehiago zer euskalako. Ziur baiet. Ziur baiet. Baina hain arroputza ez dut pentsu izango zanik. Ez. Bueno, hau, esterneskuz errezeta prestatzeko arraina normalian izaten da platuxa. Baina, platuxa biharrian guk familixako atara dugula, ez? Hemen, errebolloa. Antzekoa dira, esan, ne semea bakizu nola ditzen dioten errebolloari? Zelan? Eskutu, arraina eta eskutua. Eskutu baten antza dukala esaten dute, eskudua eta beti... Petzaten hori eskutatu salako... Eskutuak errako eskudo. Horren itxura hartzen diote, eta aina gustatu ditzen zai, Eta guk etxien labean prestatzen du normalean, eta egia da oso gustora jaten duten arrai da. Guri, ni asko gustatzen zait, egia da. Eta bueno, hor, egon ginen hitz egiten, ez? Legunean honei ostiralean asko izaten dira, gaur egun, astegikoak. Baina, bueno, presioan da ondo egoten dire, eta noizean behin, azukeran hobeto basatia, baina, bueno, astegikoa... Basatia maiatza aldera, ez? Joaten da, maiatza kaina holan izaten da, ez? Nire etxean askoa jaten da, errebolloa asko gustatzen da. Eta hone bebai, platuxa bebai, itxasonduan
hori biltzen da. Usatzen da. Eta platuxai buruzolan aipatzearen zehose, bidez berdin dauz, bata da latza, eta bestia da leuna, gastronomian apreziatu hau da latza dana, eta zuk asalakin ikusten baitzuzu, igual desberdintzen jakingo itxuzu, baina asalbarik oso desberdina da, baina latzak dauka kolore apurtxo bat ilun hauak bestia baino. Orduan, baina, bueno, antzerako parezido die. Gu Irlandan izan ginenean, sukaldari bat, Amerika estatu batuarra bera, eta Japonian da lanean debilitzakoa, eta mundu guztian zehar da hori, prestatu zion errexeta bat platuxarekin. Eta oso goxua. Nik ez dakit ez dakit noizbait probatu duten, egon ez interneten eta argazkixak behitzen, eta da, ikusiot, itxuran badala erreboioan oso antzerakoa, igual, luziagoa, ez da hain potolotxua, ez da, holako, geixau, luzen galdera. Bada zapala, holan, baina batzuk esaten dabe, erreboioa, eskerrera begira, eta bestia eskumotara. Ez dakit, hori irakurri do, baina, ez da gizentzu asko daukan. Baina ez, nik gehiago holan, esan da, urruinetik ikusita oso antzekoak, baina gehien bada hori, luzen gaua. Ez da gorantza xuxu haua izango zen bestia. Badau, webgune bat, ez dakit ezagutzen dozun, ezken pila gustatzen jat, deitzen da Iktioterm, iktioterm.com, eta webgune horretan jartzen dutzu, Andaluziako holan datuen base bat, webgune bat, arrainei nola deitzen jaken, herri bakoitzan arabera, portu bakoitzan arabera. Orduan joeten die, arrainan argazkisakin, arrainan piezakin, eta galdatzen dutzie, mundu osoa idanitzen dabe inkesta bat sekulakoa. Eta joan ziren platuxakin. Eta platuxakin 6 izen jartze dutzen. Hemen daukot, barregarri xenak, Ayamonten pinguino. Platuxari pinguino deitzen diote? Bai. Eta el puerto de Santa Marian, perro japonés, txakur japoniarra. Orduan bakoitzak badauka bere izena, ze hori gertatzen da, igual hemen deitzotza hori Euskal Herrian gertatzen da, herri batetik bestera, eta ez da zetan kostara joan behar, gauza pila batekin, Eta arrainekin pasatzen da. Eta aurkitxo salobreinakoa zen, salobreinan baukatan txia lagunak eta salobreinan antza erakutzi zutzienan portuko jendiai, eta salobreinan erreboioa. Ez da erreboioa, baina jende askok erreboio bezala ezagutzen dago platuxa. Edo, Bueno, Patri, 1000 arte saltza. Oso erreza. Maionesa oinarri bati. Eta saltza tipiko bat ez da sekulantzun, Bantza, oso, eta arrainekin da asko erabiltzen da, gehien bat arrainekin. Ketxupa. Salsa rosan oso antzekoa. Gero, beraie, egu salsa rosari botako genioke patxarra. Beraiek ardo txuri bat, onan pixkat. Pare bako jarraka da gutxi bera. Gero, Worcestershire. Saltza, koiadaka txiki bat. Piperrautz goxoa, koiadaka txiki bat. Eta mina izan behar duela. Esaten dute pikante puntu bat izan behar duela. Orduan. Pipermina beste puntu bat. Eskuzabal. Eta nasi, eta hau gero jungo da, oinarrian gure ogitxigorkiak gero, saltza moduan horren gainean, honi zaporea emateko. Eta esan dakoa, berzioak askotan iten da, olibekin, kipula baita, eta gainera gero birrindu iten dut. Orduan geratzen da olako saltza lodi bat, eta olibekin dago goxua honber da, nik egizan, errezeta hau horrako liburua badaukat, hango errezetakin, eta natean nuen, eta erreza aldera, eta, Danimarkako errezetakin? Olibakin niko nuke. Botako nizkioke. Piperbeltza botako jo pixkat. Ona egongo dela ziur. Seguro ez. Listo. Oso ondo. Saltza, inda. Oso ondo, Danimarkako errezta bat daukogun hemen tartean, eingo golan, Danimarkako datu batzuk emon. Venga, karri. Segiera oso herrialde ez ezaguna da, horre. Nik nahi dut tronzo ingurua, menditzua, eta badago lasterketa bat, abuztuan iten dela mendiko lasterketa bat, oso famatua, eta beti ara joateko gogokin, gaina behin izan genduen aukera txiloekin, ara juteko, baina, hor aukeran geratu zen. Eta... Etorriko da, igual? Aukerian, bate daki? Nordaki. Zuk bota, erixa horra? Presno. Nera lagun batzuk egon dioin, isotzean eskalatzen. Ostras, gogorra izan behar hori latza hori, bai? Fresko. Zan dute fresko itzen duela. Fresko bakarrik izaten bada. Fresko, eta gaina, hangoek esaten,
hori aldaketa klimatikoarekin aurten ez du hotzik egiten. Ba, uste dut, egun beroena izan da, zen ospitik erolakon bat. Karo, baina beraien dako, Patri, hori ez da ezer. Ja. Ba, ez da hil. Bueno, gauzia da. Bueno, ni hemen xerrak atatzen esan dakoa. Erdia, ez que hemen, errak karri izkit, Bueno, erdiak jungo die frigituta, hau da, gaineko atal bat eta azpiko bat, ogi birrindutik, irinetik, irina arrautza eta ogi birrindu. Hori da erresta tradizionala, zuken jozu bikunto zero. Hori da. Eta gero bestea lurrunetan, orduan, ogitxi gorki gainean, bi jarri beharko gola, ze bestela zeit kabituko, izango da, bat, eta bat, orduan, kurruskari eta egozia. Bia gainean. Eta gero gainean, kabiarra, eta... Ja, gozia, sartzen hasi jat. Bueno, urtarrian, Danimarkan errege berrixa daukie, Federik Amarra Danimarkakoa, alegia, eta, bere aman erregin aldixak irauzauen 50 urte, eta ez daki ja, espertuta ongo zan edo, baina gabonetan, emozauen mesu bat, ja, bere erregin aldixa, bukatzen zala, eta semiak hartzen zauela, bere ordezkua. Hori... Hil baino lehen, utzi da. Olentzeroko, opari... Hori nahi du itxak gure erregeak, berak utzi nahi du. Hemengo txorieneko erregeak. Zein txorieneko erregea? Zein gure txorieneko erregea. Gauzi... Gorena, ondia. Gure Juankar. Jarritu, norbegiko kontu gehiago. Jarraitxuk hau. Deigarri xabe da, bai, hori Europako herrialde askotan beba pasatzen da, ez da, Eskandinavian, baina, ordute gixak. Han normalian, gozaltzen dabe, seiretan, 12etan, 11 edo 12 artean, hori da, baskaldu itxen daue, eta gero afarixa izaten da seiretan. Baina, deigarri xena dala, da afarixa dala, eguneko otordu bero bakarra. Hau da, baskaltzeko normalian egurak itzien dagoela, zehose hotza, hau da, honek sanguitxak, edo, fruta, jogura purtsu batekin, baina ez da izeten olan afari bat. Han itzen dauen hotzakin? Hori izan minotzun nik. Andaluzian zauzela, ulertuko nauen olan, baina hor, Kopenhageko auzo euritxuta hotz baten, ez? Olako urtarriak 26, bapatian. Sanguitxoz bat jaten. Bai. Tristura. Benetan, bai. Daia, desiatzen baltzeko afaltzeko ordua, hor bai, jate itxustela gauzak, geixen bat patatakin, da saltzakin, da gauza, beruako lan. Zure errezetarekin gero, Finlandia aldera jongoa, eta bada, nik han imaginatzen ditut, olako inguruetan horrelako errezetak gehiago, sopak eta zekaleak eta eusko zerealak eta euskatan energia ematen duten zerbait, baina. Egongo dibe, bai, baina igual horrek geixo afaltzeko. Hori izaten da, tipikoa ni Finlandian inauen Erasmusa. Bai. Eta, tipikoa esan, jendiak ez zauen, hola, 12etan, plako aperitibo motz bat itxen zabien. Sanguitx bat, entxaladatxo bat, baina zehose txikixa zan. Eta normalien izaten zan freskua, Hori, sopak eta geixo izaten ziren, eurak afaltzeko. Azkenean, kulturala da, eta azkenean, herrialde bakoitzak, jakingo da. Gogo guztiak entzen. Guk hemen Euskal Herrixan. Orduan beraien dako guk gehi jaten du. Bai, eta badakitzu segaren eurendako oso? Zer? Zarata asko itxen dugun pertsonak. Bai, hori japoniarra. Oso zaratatxua gara. Japoniarra. Ze niak horretzen az, hori autobuse baten sartu. Bai. Eta zu, ez dakitzuk, itxizeiken begixak, eta nahiz eta autobus hori egon, jenlez gainezka, ematen zaren etzauela inobez. Hori Japonian ere. Gero sartzen ginen 3 euskaldun, eta zen mausatzo atzo ez dakiz zer, eta egon nintzen honekin da, bestiakin da, gauze afaldu biozu da, gauze bazkaldu, eta hor, azten ginen txilluxeka eta 3 pertsonak itxen gauen, humore pixkat eman. Bai, baina hori deigarrixa da, ze Danimarkan, batez beba, supermerkatutan eta isiltasuna dau. Jendia ikusten zulan, lasai, eta isiltasun osokin da, ez da musikaik be. Orduan da... musika batzuk entzutea baino nahi hau nik isiltasuna, Bai, motil. Bai. Ze soso. Ze musika ba. Ez dakit, musika batzuk. Bai. Hemen, eskutu arraia, erabili halko genuke, esan dakoa, hor, otarrizkak egozitulako eta ura bota diolako bestela. Beti, lurrunetan egozi behar baduzu zerbait,
beti ura jarri alduzu arrazpian bakarri, baina, bueno, ardoa, salda bat, barazki, ura jartzen baduzu, bota iozue hor kipula pixa txikituta senario batzuk, eta beti, ematen du ez, baina nabaritzen da, ematen dio zaporea, eta hau, bota enoa botatzen, hau. Borda ingozu salda baterako edo. Hau, salda baterako, erabiliko dut, bai, hau fresko etorria moduan, eta deskuidatzen bazara, labean sartu holan gaur afaltzeko, eta hemen txupatzeko pila bat dago, benetan, hau, oso. Bai, holan masaietan eta buruan. Zoragarria. Habilidadia aukibidana da, ez dakite, fijauzari, baina horrek erreboioa zen normalian laua da, horrek ataratzeko aragisa, nik ezin jot. Horretako behar da, labana, arrainan labana izan behar da flexible. Malgua. Txak, etzaten holan. Nik normalian erreboioa gainera, beti, ez dakitelako zatitzen bestela arraindekiko emakumiai eskatuko notzan, baina normalian itxetu da laban. Bai, nik osori labean eta irikiten dut. Hori da. Eta hortan baina errexagoa da. Baina jende aurrean irikitzen duzu, sartu eta eta zerbitzatu eta garbi. Nola ez. Hori bakizu galtzen, zerbitzariak gero eta jatetxe gehiago eskatzen ari da. Zerbitzariak zeintzuk badakiten zerbitzua ematen, maila aurrean zure trintxatzia esaten dana, hoi asko apizat, esatearen, zure aurrean hartu, moztu eta jarri. Baina hori erakutzelaik ebe bai. Hori ustele ditzen ematen da. Bai, horregatik. Bueno, baina eskaera hori omen dagoela, Bitu nik, hola nik hasi nauen erreboio bat zerbitzatzen. Nik oindala, ez dakit noiz kozinoko nauen lehengo erreboio, oindala, 6 urte edo, eta erosi nauen bat osua, da, karo, laban egin nauen, eta nire amako lan zelan jartu ez da gero niri platerian. Holan osotik, ona. Eta ikusi nahen YouTubeen, bidixo bat, uste Kadizen zala edo, gerrazixa zaukon, Andaluza zan. Eta zerbitzarixa, eta ataratzen zan, erreboiu osuakin, eta bi platerekin itxen zauen. Hola, bi platerekin, gero ikasi nauen ja, koiariekin da itxen, baina berak itxen zauen bi plater, da hartu, da holan ataratzen zitxun solomuak, eta pentsau jaten ikusgarrixa. Nik, itxeu labanakin, zaitik ataratzen dut, erdi gordina. Ez dut esaten erdi gordina. Baina gero, olio beroa botatzen dio gainetik, eta bukatu iten dut olio bero horrekin itxea. Orduan, zora garreratzen. Hemen, egia esan, tamaina handikoa danez, eta ikusten nahi naiz nire ogiak ze tamainekoa dien, gaina hauek txigortzen jarri barritut, eta nik uste dut, erdi batekin, razio bat itxeko nahikoa izango dugula. Patri, orduan hauek, txigortzera, labean, sartei batean, zuen edo zuen, tokian, olako gailu bat badukazue, etxe gehienetan askotan egoten direnak. Oso, no? Beste gauza bat, Danimarkakoa, hezkuntza publikoa da guztiz, derrigorrezkoa, eta doainekoa guztiz, aur eskolatik, unibertsidaderaino. Hau da, zuk masterra nahi badozota dana, doainik. Doaina? Euneko eun. Bai, beraz, bueno. Gauza honeko badauki, eta etengabe eskertzen aidia. Hau da, eurek ez daukie hitz bat euren hizkuntzan dala mesedez. Orduan, antzerakua dana edo izango zen eskerrik asko. Orduan ez da, adibidez, pasako ez da zu arraina, mesedez, o pasako ez da zu labana, mesedez. Ez dauki, orduan izango zen zehose, eskertuko notzun labana pasatzen basostasun. Orduan, euren hizkuntzan ez da hitz hori existitzen, orduan, egun dana, eskerrik asko. Bai. Eta hortik, holan aritik, bilatu dut holan estadistika bat. Bai. Zemat aldiz esango zinun, eskertzen dozula egunian, edo eskerrak ematen dozula. Media bat. Media bat? Pentsau. 10. Da, 20 aldiz da holan estadistika bat, esaten dagoela pertsonak, estatu mailan eskatzen dagoela, ematen dagoela eskerrak. Zuk pentsau, azkenean ez dala bakarrik, eskerrik asko, baizik eta emailez, telefonoz, eskerrik asko ditziarren, ez dakit, email baden, eskerrik asko neekin kontaktuan jartiagatik, hau. Edo, da, betxu, 20 aldiz, datu interesgarri bat. Bitxia, baina interesgarria. Bai, zu eskeroneko eza? Bai, nik uste baietz. 10 aldiz esan duzu, media 20 da, esan dizut, esan alnizun moduan, 10 esan alnizun moduan, eta agian esatik jut 10 aldiz, baina... Eske horre gauzak ez di kontaten.
Ez, nik egizan, horri, ez da holan, ez? Badakizu zenbat, eroapak, esate, apa, kolakoak, hainbat esatitxu egunean zer, baina hori egizan ez dut, ez zaitu, kurritu, inoiz? Bueno, esan dakoa, rimaritxu, bi errazio, hemen. Bi atal, ogi birrin, bueno, irinetik, ogi birrindutik, eta rautzatik, ordenak badoka garrantzia, irina, rautza, ogi birrindua. Hortan bai. Bai. Eta beste bi atal hor lurrunetan ingo ditut. Baina hori bai izango da, azkenean, hau momentu baten iten da. Frigitu, nik ingo duana, hau frigituta dauzkadanean, ingo duana da, ja, montatzen hasiko gara sandwicha, sartuko ditut, hau frigituta daudenean, sartuko ditut hor beste bi atalak, zandakoa 4 minutuan egin dagoengo direla, eta gero jungo gara, sandwicha montatzen. Hau, afari moduan eroan askotan jaten omen dutela. Hau izango zen, bueno, eguneko peroetako bat. Claro. Pentsa. Hotza jaten baituzte be. Bueno, askotan gertatzen da, ez dakit zigo zukentzen duzun, jendia liuratuta geratzen dela, herrialde honek, pentsatzen dagoelako, diela, ez dakit modernuak, garatuak, bakitzunek, Eskandinaviako herrialdeak eta... Bueno. Finlandiarrak, Eskandinaviar nostru ziren, oindala gutxira, 2016 arte Euskaldunak hiltzeko baimena zeukaten. Islandiarrak ziren, 2016 arte izan zen, orduan bai, oso modu. Bueno, bizi lagunak, hortik iparraldien. Horrek lihuratzen gaituzten bezala, batzui lihuratzen dutzie LinkedIneko line eskaintzek. Ze lan eskaintzak badauz asko jartzen dutzuela fruta eta kafia doain aukiko zu, etorri aukiko zu erlaxatzeko, holan, coffee breakerako sofa, lekutxo bat, aukiko zu olako gauzak. Zer da coffee break? Bueno, kafe etenaldirako, holan, eta jartze itxuste lan eskaintzan olako gauzak, eta orduan jendeak esaten dago, zelako enpresa gona, zelako enpresa modernoa, eta horrei, deitzen jako, health washing. Orduan da, enpresa batzuk eskaintza dituzte olako gauza modernuak, emoteko zuregatxik eskatu itxen diela, ez jo, goazen jarte etenaldi da, fruta eta kafia doainik, eta ura, eta dana, baina gero da hori izkutatzeko lan baldintzak ez diela hain onak. Hau da, soldata igual ez da ona, ordutegi pila, hori da, orduan, hori horrekatzeko, bestia itxen daue, zu sentitzeko, jo, zelako enpresa ona, ez? Baina, beti, honegi gauza, honegi apatri normalean beti, behiatu behar zaila hola pixat, hone trampa dauka. Bai, etikoki apurtxo bat kritikagarria bada. Bai. Bueno, espada, eta letra txikixa irakurri behar da. Letra txikixa danien irakurri behar da, espada danien irakurri behar da. Bueno, guk hemen txorienen etxen bagolako lan eskaintza bat, hemen girua, aparta, janari xabe bai doainekua, taperra ekartzen bozu, bueno, erun zeikena, urrengo egunerako bai paskaltzeko, gauza asko eskainileik, soldata, soldata, eta gaina, etorri, orduak sartuko ituzu behar dienak. Zuzendari faltan gauz laizter, bidali email bat, txoriena bilduaite.eusera, eta bidali lan eskaintzak. Bueno, gure lurrenetako erreboioa eiken, frigitzeko hemen hau prest daukat, eta momentu batean ningu, platertxo batean papera jarriko dugu, Patri, eta hogia ere txigortuta daukat, orduan. Beitu, bi jarriko ditugu oin, esan dakoa, plater handi batean, gero, eta montatzen hasi behar da. Naia, bakusi behar dudan baina, Patri? Zer? Saltza hau, hobetu behar da. Bai, zerekin? Oliba hon batekin. Amigo. Honek zerbait faltadu. Eta horretarako, trujaldetu dela oliba olio virginareleko. Bere zapore biziak zure platerez gozatzeko eta zure zentzumenen guztiak aktibatzeko aukera emango dizu bere presentzia nahaztezinari esker. Benetako oliba olio zukua, landatik maira, gainera esprimitu berria, zapore garbia, irazi gabeko virginestra, benetakoa dau. Oliba olio virginestra honek, irazi gabe, ez dutu berria, ekoizpen mugatukoa, horrek zer lortzen du? Gure platerak goi mailara igotzea eta horrekin hobetuko dugu Norvegiako gure gaurko saltza zoragarri hau. Txorrota da hon bat eta honi kalterik ez dio ingo inori. Norvegiako saltzai. Ikutu naparra emonez gero? Jabikain? Jaka.
Bueno, hau listo dau, orduan, hemen, gure olioa, peroa daukagula, frigitzen jongo gara. Eta, hau, egia da, politia da, ikusten duzu argazkietan da nola aurkezten duten hau, askotan da, izaten da, holako, bueno, ogia ikusi ez da egiten, egia esan, ez da ikusten ogia, kabiarra ikusten da, otarrizkak gainean, holako maionesa txorrota bat, hori bai, baina ezer gutxi gehiago ikusten da, Nik, bakizu ze ikusten duten. Ze ikusten duzu, Patricia? Gogoratza dutzat txorinetarrei honen izena dela Sterneskuz, eta horrek nahi dagoela izan ieskorra. Eta hemen sotziela izen hori, Yuri Gagarinen astronauta. Ja, Yuri Gagarin errusiarra, zanda, berari horpein iziten. Baina Kopenhagera joan zan bizitzen, eta orduan sukaldari batek emozetan. Eta nik bitu zuziri furna holan emote, ikusten dutzat? Bai, horrela ikusita nik uste dut, bai ez. Zuziri bat? Izan alda. Zuk esaten baduzu. Zergatik ez. Zergatik ez. Bueno, nik uste, behitu, lurrunetakoa. Listo. Badaukagu, orduan, hau. Egia esan, behitu, basarete lurrunetan egostekoak etxean olako gailu bat erosi. Bestela, betiko lapiko. Jartzen duzu holan irestontzi bat, tapa jartzen diozu, eta funtzio berdina egiten digu, Lurrun eskapatzen da, egia da, ez da berdina, baina, hor, aukera bat da. Hori da, lehengo erabili eta asko erabiltzen bozue, gero erosi ez. Hori da. Bueno, hau, buelta mango diet. Sekurruskari ze hona. Ze itxura. Egia esan, erreboio hau, nire honaz pentsatzen. Hau, goxua bakizu nune gozan. Labian egin da. Bai, hogi birrindutik pasata holan esatuz, ona ziur badauela, Bai, baina Euskal Sukaldaritzan guk, hau, eskuen nuke ingo guk. Pekatua. Pekatua bestut esango, baina... Pekatutik urbil. Bai. Padre, baina gaur, kontutan izan dugu. Baina gaur, Danimarkako errezta bat, eta hori da. Hango errezak errespetatu itxai. Hori da. Orduan, itzaldu ingo dut zua, bat, izarri ieskor punta bat, bigarrena. Eta hori muntatzen hasiko gara. Esan dakoa, lehengo, oinarrian... Gurina. Han gurina, barra. Bai, han goratzen dut dugu berez, esmores broth, horrek pintxuak edo sandwich irekixak, berez izenan, etimologia, gurina eta ogia. Beraz hau da oinarria, eta han kaloria behar dituzte. Patri, han kaloria behar dituzte. Argi dago, hori nik uste dut, eta mesedez, eguerditan de, zerbait berua jantzazu, Ondo ingo izuela. Hotza jatia, tristia da. Gomendioak txorienetik. Txorienetik gut denentzako euskau. Gure, 1000 uarte saltza, hobetua. Eta zein gozu, bixak jarri, bi arrainak, oza, bata... Bai, jartzen da. Ez. Hemen patal bat. Txak, eta ero, bueno, honek biak jarriko ditut. Bai. Lurrunetakoan biak jarriko ditut. Bat. Eta bi. Ez zurrik eta ez daukagu, ezer? Gero, hemen zer doaz, gaita ere. Otarraizkak. Otarraizkak hemen gainean, hola? Ez dakit da nola letxe jaten da nau gero. Esamiratzen, tamaino honek interesgarria dauka, Hau, ansartzeko... Ba, eta hobetzen doa. Txoin. Orain, goiara bat. Kabiarra. Sartuko jara, bai, sartu osako naino. Baina, holan zerbitzatzen dute, Hainbeste? Holan. Tak, kabiarra. Olako bat afalduta, Gero, maionesa pixka bat. Bai. Ez da diena sarratu gure lan taldea. Inor. Maionesa. Han eta, normalen freskoa beharko luke, baina, bueno, freskeruk ez du lortu. Hemen lortzeko freskoan eta, igual gabonetan nolan isokinakin zerbitzatzen dalako, baina bestela normalen ez du aukiten. Eta? Eta sukua bai gero, Lima, aldamenean, nahi duenak, botatzeko ez. Eta, Patri, izena. Eta hemen daukazue gure... Sterneskuz da. Hori da. Txak, zuentzako. Bueno, behiteli. A ber, ona zoin behitzen, eta hain aldoguna lapitu. Zatitxo bat bakotzatik? Bai, ez dela, lima, nahi bauzu bota, bai. Espedio zon nahi bota.
Holan, rabei eta, ez, kalamarrei da gustatzen gaket. Holan, botatzia limoiesuk, botatzea. Bai, mesedez, bai. Ale, ba. Eta, takit. Haze, kristo. Ala nola, jango. Bai, hau, esaten gendun, hau, sartun da, bina artean, bi hogintarteko artean. Lima honi bota diozu. Bototzat? Honi baina. Honi izkinon ez taldu. Bueno. Ba, ontsa kameratik kanpo bukatuko da. Oso. Igerriko zuer. Ba, nire bai, Eskandinaviako beste herrialde bateko, beste errezat tradizional bat ekarri dutzut. Baina, ja, berotzen gaituena, ero ez? Ba, bueno, behintzat pronuntziatzeko, aputxo bat errexaua. Hala, ontsatas. Bueno, ba, beste errezeta batekin esan dutzu izena arrarua saukala, baina guri hurbil moduan itxangako ezaguna, ez da? Berez izena loikeito da, baina gu lekeitio dituko dio. Hore. Horda, lekeitio sopa ingo du. Lekeitiko izokin sopa. Eta, bueno, ba, izena dauka lokeito, baina guk lekeitixo. Eta han esne gaina eta izokinakin. Orduan da, ba, han zuk imaginatzen dozuna baskalduko da biela, Zeu zonan lodixa, berotxua... Han lekeition ez, Finlandia. Hori da. Lokeitio, Finlandia. Bai, Finlandiako oso plater, ba, bueno, ezaguna da, ez? Orduan kontako zuzela nahi ingote. Venga. Lehengo ingot urtu, gurina, eta bertan kosinauko ditut, bai, azenarioa eta porrua. Gero gehitxuko arrain salda, eta utzeko, ba, 5-10 minutu egosten. Urrenguan botakotzau esne gaina eta izokina, eta utziko 2 minutu kosinatzen, eta gero serbitzatuko hotzian izokin ketuakin eta anetakin. Oso ondo. Beraz, bai, normalian, baduz bertxioak, eta honek batzuk sartzen dautzie be bai, patata. Bai. Hora loditzeko, beste batzuk izokin ketua estotze jartzen, beste batzuk bakarrik ketua, bueno, hor, danetatik. Batzuk esnegain fresko hau, krem fresh moruan ezagutzen duguna. Bai. Ba, bueno, bertxio desberdinak. Bazkenian da, ez dakit, oi asko bat saltzan moruan hemen, ba, familia bako zat. Loikeito keukin behar duena da, bai, izokina, azkenean izokin sopa esan nahi du, Finlandiarez. Orduan, horrek, bueno, sopa moduan jun behar dela, bai, eta gero izokina izan behar duela, baita porrua be eramaten du, eta pater izan du, patata ere gehitzen diote, eta nik, Finlandiako errezetategia eropiskat egoneiz behiratzen, eta, bueno, dagoen lekuan ikusita, barazki eta fruta gutxi, zean, bueno, izotzakin da, uda aldean da hori bai, baina bestela ez dituzte asko izaten, eta, bueno, sekaleak, zerealak eta holan patata bai, arbia ere, holan baratzeko kontuetan gehien daukatena arbia eta patata izango ziren. Bai, eta guk holan testuria gehitzeko patata biharrian gehitxuko zauna da azenarioa. Kasu honetan, moztuko ditutolako ilargi erditxan, eta hau izango da, ez patata ordezkatzekoa ez, baina... Baina, bueno, gorputza egon gotzana be, bai. Eta, bueno, eta barazkia sartu ditugula, zaporia, ez? Eta nik, bai, imaginatzen ditut, hango errezetak balen esaten genuen, ez? Ba, holako sopa, gauza beroak, gauza, esaten dana, bueno, sustantzidunak, zehan azkenean, bueno, bai, arraia badaukate, txerrikiak eta beikia ere asko jaten dute, eta, bueno, gero gozo aldera gutxi botatzen dute, postre eta askorik ez daukatela, ez? Bueno, oso ohikoa da, honek, kanela opiltxoak eta horre borobiak. Izen ituen, ez, patri hemen? Bai, hori da, horrek eta, bueno, holako gauzak. Asko kardamomoakin eta kanelakin. Bai. Bueno, kontua da, bai, hotza egiten dauela. Hori bai. Bueno, zuk, ze sasoitan hon ziren? Ni honitzen gainera, neguan. Neguan, ze tempera ordan, hotza, kalian... Hotza, bai. Nik ikusi nituen, bueno, ikusi eta... Naita erosi zen nituen erropako lan bereziak garako, ero jontzinen, ero hemengo, betiko txaketakin da... Esan erosi bizu bereziak, Bai, Bueno, berokisa izan bida holan, plumasa horrek, haundixak. Bai, lumaduna, bai. Eta horren barruan ez ebeze. Hemen, ohikoa da, zu, hemendik, ona zoi ez da, karo, joaten bazara oporraldi baterako, ez tozu erosiko, ez? Baina jendiak, geruzak, jarri, termikoa, gero, ikusi ditzuzu igual interneten. Finlandiara noia, ze jantzikot, igual, bi legin, ez dakizolan, erropa termiko pila bat, eta han ez da biharrizkoa, azkenean daukie, beroki batzuk onak. Oso onak, bai. Barrutik, geruza bat dauda, bakero batzuk jertze bat, eta ez tozu bihar. Gainera, kanpoan itxen dozun denboria, ze da?
garraio publikotik edo kotxetik jatetxera, jatetxetik unibertsitatera, lanera, gimnasiora, baina isadanan eguan egoten da... Lau horma artean, ez? Lau horma artean, orduan, bestozu bihar ez da holan... Bai, nik usu pasatzen dut hau izango dela, hor, jutea moduan, herrialde arabiar batetara horietako, ez da, Katar, olako toki batera jutea moduan, nere, esate dute, kalean ez ditela ezer egiten dutela, etxean aire egokituarekin. Etxetik, garajera, kotxera. Aire egokitua. Kotxean ere, aire egokitua. Lanean sartu, aire egokitua. Erosketak eta olako toki zentro erraldoi batzuetan, dena aire egokituarekin dana, ez? Hemen, alderantzizkoa. Justo kontrakoa, baina hori, beroa dana baita, baina hotzakin. Hori da. Orduan, nik minus 17 ikusi nituen, holan betiak izoztuta eta, baina, ez jaten latza pentsau, Nik hotz haundiena ezautu dana, 19 azpitik. Bai? Bakeiran. Bakeira bereten egon nintzen lanean hotel batean, eta egun batean, egia zan, denakin ere, batez ere, ezan bakarrik hotza kanpoan ibiltzen da hori, baina, eskiatzen erateratzen bazara, zegu horrazkenean nik gosariak ematen dituen, goizeko 6-etatik 10 arte gosariak ematen dituen, eta gero arratzaldera arte, afariak eman arte libre neukan. Orduan normalean, beti, zigor geldi goteko estanez, eskiatzen ero horre gotekin. Eta hor, eskiatzen abiadurakin, sentsazioa termikoa hotza basan, horre... abaiakin aizeak emate izuna horrotza. Emeretzi zero espitik, betiak ez da hitz, betaurrekoak eta bufak eta dana txapela eta danetik eraman nuen, baina bai. Hori, interneten agertu da olako, bidixo bat egin da birala. Bai? Eta agertzen da neska bat, pitxar batekin, ur pitxar batekin, eta zen da, hau gertatzen da, ur berua botatzen dozunean, leku gotz baten. Eta agertzen da, papaten izostu itxen dela. Botatzen nahi dela? Botatzen nahi dela. Da orduan, jendia da, behitxu ez da gizet, eta hori, gero demostrau zan, logikoki... Ezinezkoa da. Gezurra zala, eta zan, olako, muntai bat bezala, ez? Eta jendia supera sarretanik, baina hori zeinik sinistuko dago egitxan? Jendia da... Bestela ezin izango zan berabe Oregon? Jenteak sinisten da, baita pentsako dute jendia, guk hemen kozinatu iten da bela da dugula. Pentsau. Pentsau. Guk kozinatzen bagabiz, hemen gure sopan oinarrixa eitzen, jarri itxugu azenarioak erdi ilargitan, eta hemen porrutxua fin, bota du lehengo gurina, eta gero olixo txorrota bat bebai bota dutza, azkenean gurinakin bakarrik kozinatziak eitzen dago batzutan... Erre itena. Orduan hori, gaitxu dutzat bebai, olixo apurtxo bat. Eta hau jango gara erregozten. Erregozitxa dauenean, edo, guk gure dugun moruan dauenean, hau, gerorako gordeko, hemen gatz apurtxo bat, botako zau, joango gara, izokina mosten, eta hau bitxartian, engau... Zer da hori? Ura, salda? Arrain salda bat. Oso, no? Orduan engau... Sopa dara kontutan izan da? Hori da, kozina hau. Honek, irakinaldi bat emon, eta 5 minutu kozinauko da, bitxartian ingau izokina moztu, eta hau prest dagoenean izango da. Esne gaina bota, izokina bebai holan laukitxotan, eta gero, zerbitzatzea, gure osagai hotzekin. Izokin ketuarekin, eta? Eta anetarekin. Segitxuan erakutziko. Hau ja, ja. Osondo. Eta orduan hartuko... Zein dut zegoen, esne gaina bota ez? Esne gaina bota, eta gero izokina, hola laukitxotan. Eta azkenengo momentuan, izango bezan moirozela horako marmitako bat. Marmitako, ez? Izokina be, asko ez eitxeko. Eta bere, sementxe daukegu sopa, eta gehitxuko zau... Izokin ketua, ze puntazo. Izokin ketua be, bai. Ze ondo. Hementxe, satitxo batzuk. Esne gain freskoa logon haugitzen bezu ekren flexa be, bai. Zuk, Patri, ezautu zendun Finlandia saioa programa zegoena Euskal Telebistan? Enagon ez auto? Hau, Ainere Tolosak eta Itziber Garmendiak aurkezte zuten, eta Alkain, eta zegoen Guasemankeko taldea, elkarrizketak eta itxe zituzte, katxondi gutza zegoen. Bai, eta? Finlandia itzezala. Betxo. Gu Finlandiatik errezetak harri, eta holako errezetak, egon berzien, Finlandiatik edo Bizkaiatik, hau, lekeitxo sopa.
bueno, guk humori ere saiatzen gara ekartzen zuei, egunero, eta, bueno, errezetak ere, eta zuek, ne, duzu kasuen, eta bestela, bueno. Eta bestela, bida dizuen proposamenak. Bai, gu pres gauz, abildua, eitb.eusera. Una. Fina, ez da? Ez negaina, arrain salda. Eta erreza da, eta bosto zai dauzka. Usozu, errezta askarrian sartu dugu. Bixar, zaukau, azte azkenean, zuk ze prestatzen duzu? Sorpresa. Etorri Bixar, eta ikusiko zu. Ale, agur.